Eguerdi on guztioi. Eguerdi on eta ongi etorri. Iaz bezala aurten ere, argiasarien mahai baten bueltan elkartu ditugulako menderdia gurekin daramatenan batkide. 50 urte, baino gehiago, zu baino horretik ere, argi irakurtzen ari ziren. Bai, eta asko dira gainera, barkide horiek, eta gaur horien ordezkaritza txiki bat dugu gure artean, eta argiari emandako babesa eskertu asmoz, detailotxo bat prestatu dugu horientzat. Beraz, etor daitezela mahai honen bueltan dauden, Dioni Beraetxe, Maria Luisa Alkorta, Jesus Mari Perezeta, Ander Perezeta, Ander Perezeta eta Enrique García. Perfecto. Perdona.